Ibai Zabala, ongi etorri. Eskerrik asko. Zelan gabiz? Ondo, ondo, bagabiz, eta garaiotan ibilki bera be, ez da gutxi, ez da gutxi. Pentsa gure dut, oindala aste batzuk, hilabete batzuk baino, lasai hau, sama bat behintzat ganetik endute. Bai, bueno, kirolarlueri dago kizonez, ba, bai, ez, ba, bueno, ekin gendu nor gure gatazkatxue enpresiegaz, eta, bueno, ba, zerran edo alan heldu gara akordu batzutera, eta, bueno, nino, ba, gauza batzu dagoz eikieke, baina, bueno, ba, lasaitxua bintzat, bai, buruko min gitxiagoaz bintzat. Gitxiagoaz. Osasun aldetik, jaketa esan duzun gara jauetan, ibili bagabiz, osasun aldetik zelan? Ondo, ondo, gainera nik COVID pasautikuena, zoin dela ez asko, asintomatiko esen nintzen, beste pelotari batek emobalako eta hori dela eta PCR-i egin eta pozitio emon, pasau, eta, bueno, oin zorizonez, lasaitasunez, eta ia hau kontu guztiz jau balik eta harinen amaitzin jakon. Ez zaitu arduratzen, kirolari batzuk esan nahi dut, bueno, jakindalako futbolisten artean, baina pentsatzen dut beste batzuk izango ziela, gerora beste arazotxuren batzuk gero agertu direla, horretaz arduratut ez hauz, ez? Ni ez, nik ez, egitzen ez tekat ardura ikorrena, baina jakin badak hilbai batzuk arazu pasau da bizela, futbolien eta entzun izen da. Pelotan, ba, bueno, batzuk pasau dugu eta inok ezteko, prinsipizos behintzat, inok ezteko lan arazorik, batzuk esaten dabeen eke gehiago sentidua dela, ez da nire kasu eta nire lankidina bez, eta, bueno, momentuz gu dano bitzet ondo baz. Bueno, eta gero, eta behitu azken aldien prentxaurrekoak emondo zuzela, elkarrezketak eskaini, baina galdera bat dau, ez tozuna erantzun ez totzuelako behin. Ah, bueno, bueno. Edo, bueno, pentsaten do, titulertara behintzat ez da urten, eta da, zelan eragin dion pandemiak, zuen ibilbide musikalari. Basque Street Boysen 2008ko egutegiari. Ba, normalen egutegi laburre egin izaten dugu, ze azken baten, ba, bueno, guke guztoko dugu leko joten dugu, eta urtien bi kontzertu, bi iru baino gehiago ez dugu zeiten, eta goin, ba, bapes, ez? Bakotxa berera, bakotxa bere lanetara, eta hor gabiz, bakotxa bere kontuten, no ze peinin igual elkartu, igual akustikoren bate egiteko, eta bestela, ba, aurrera, baina, bueno, potxik uriztosko eragin, hasi gero. Baina, orduan zarie talento gutxe, ezta? Entrenamentu askorik ez duzu behar. Talento gutxe ez, pasiño gutxe gara, talento gutxe bat da, ez? Eta pasiño, ez guk azken baten, bai, indala, amairu urte do sortu gendun, eta orango beroaldi baten izen zen, ez? Talde bat ikusten goberatzen, ez? Ezan gendun, honek jotzen badabe guk ez dugu ingo. Eta holan hasi ginen, eta beti elkartasun jaialdizetan bateko besteko joten dugu, eta guk momentu bat pasetan dugu, zeretan gara jentieri be momentu bat pasarazten, neko gurango kriu beti publiko fidel bat bebai, eta ondo pasetako momentu gizeten diaz. Zelan definituko dugu zuen estiloa? Gure taldeko bajistik esaten dugu jendugule romeria punk bat. Romeria punk, bale. Hori, berzinuk eta jo, jendiri guztentako zen berzinu horrek, baina beti rock edo punk, nahi dute zen, ikuspegi edo estilo horretatik, eta, bueno, egin aldana, bintzet. Eta zu, ustot, laukotea dela, auker espanau? Bai. Azikera baten boskote izan zen, ez da? Boskote lez hasi ginen, eta, bueno, gero nila zabesten batek erabakion, beste kontutza bera sartzi, eta, baina, bai, laukote lez jarraitzen dugu. Eta zu zara, laukote horretan? Abeslaria. Abeslaria. Abeslaria, bai. Kontzerturen baten, bajua beho izan dut abestiren baten, ikasi eta abesti bat ikasi eta hori jo, baina, bai, bestela abestu. Bueno, EITB maratoian ikusi zaitu, bueno, pelotari batzu parte hartu zenuten bersokate horretan, ikusi eta entzun zintun kantaten, esango dugu aldean abaritzen zala, kantantean eta kantante ez dienen artean. Bai, bueno, nabaritzen zan. Grabaketa hori kurioso egongo zan. Bai, bueno, nik Mikel Larunbegekin baktera grabo naman bakarrik, eta besti gena besan entzun, hori abidizu montaute ikusi dut, baina, bueno, nik hor ikusten da, ez, eta askotan gu kontzertu jo izan dugu zenetan talde lez, eta jenteak ez zaten dugu, abestu edo zeinek egiten dago, ez, eta, bueno, egitzen da, edo zeinek egin alda, bela. Baina askotan persona jartzi, ez, ez da bardine abeslari bategaz batera abestie, edo kotxien musika talde baten letrak abestie, edo bapatien basu horkitzi, ez, musika bategaz, eta norbera, ez, bakarrik, eta horren aurri negoti, eta, bueno, nik zorion duen edo daz, parte hartu dugu esan danak. Bai, hori dugu. Ze, gehatu ziren parte hartu barik baten batzu, lotzi gaitik edo bilurre gaitik, eta zu, bakotxak beri ineban, eta ale gintzi ez da gutxi.
Ez, ez, ez da, ez da, egia da. Zinan zenten, Ibai, nik ez dakit jenteak zu musikaria edo, bueno, abeslaria edo musika talde bat dekozula badakin edo ez, eta ez dakit ez da be, irakasle zarela oso jakinekoa dan, porque irakasle be bazara. Bai, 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 bueno, azkenengo, nire azkenengo epoka, etapa honetan hasi naiz pizkatxo bat bai, irakaskuntza mundu horretara, euskal filologia ikasten hasi nintzen, gero peloti dela eta ez dela pizkatxo bat alboratu neban, eta bueno, jundan urtietan berriro berrartu eta karrera metu naben, eta bueno, beti izen da nire helburuetako bat, igual, lan mundura idauk izonez helburu nagusi ze, ez? Euskara irakastia. Sekur ez dut planteau hezkuntza publikoen, ikastolatan, euskaltegizetan, euskaltegi baten egintzen praktiketan eta egizan oso esperientzia politia izan. Eta bai, gaur egun Getxoko Instituto baten hor, bigarren batxileruen euskara irakasle, eta bueno, irakasle eta ikasle, ez, gauza asko ikasten be bai ikasleen gandik. Baita be, ikasleen gandik. Bai, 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 bueno. Onak? Bai, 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 onak eta beratzak, ez bakarrik euskarari edo hizkuntza arloari dagokionez, ez? Irakasten be asko ikasten delako. Baina bueno, gero ba bai, bizkatxoa gazten nolabaiteko ba gusto edo, ez? Arazo eta nobait euren kezken inguruen eta bueno, bai gauza interesante asko gustot ikasten abiela bai. Jaketa hori, faceta desberdineteko zuzen. Pandemiak zeinetan esango zenduk eragin dauela gehien? Irakaskuntzan, hezkuntzan, musika lorrean kontzertua direlako eta da, edo frontoietan? Bo, frontoietan ikustu da. Azken batean, bueno, nire gaur egun oraindik, ez? Nire txobat arlo nagusize peloti da. Eta, bueno, argi ikusi da, ba, pelotan ba, zera egin eukin da behen, bat ez be, ba, bueno, ja, antolakuntzara dira daukizunez be, bai, ez? Entrenetako orduen, ba, zenbat arazo, partiduetan, protokolos bete behir dizan hainbat eta hainbat kontu, eta alor horretan, ba, bueno, eragin dau, ez? Gero horrekin, oza, horrek berekin bekarri dozku, ba, nora biteko ba, langatazka baten sorrera, ez pandemiak eragin dauen, ez nik ustot pandemia izan zela, ba, azkenengo, ez, printza hori, ez, baina horren horreti ba nolabait gordeta geunkezan bestein bat gauza, eta bai, pelotan, ba, bueno, nire bizitzan genera orokorri, baina bat ez be alor bat aukeratu birko baneuke, ba, pelotien ezen gozat. Bueno, ba, pura-purke arlorretaran zaioango gara, baina irakaslea zarala aprobetsatuz, zelan irakatsi zure Getxoko batxilergoko ikasle horiei, zer dan elkartasuna eta zer dan duintasuna? Zaila da, zaila da. Zaiatzen az, eh? Bueno, era berin, euskara irakasten abilen egin, guztot irakasok ezitzaile beba garela, ez? Eta askotan, zaiatzen az, ba, ikutzen, ba, ez dakit, dena delako gaiak, ez? Ba, feminismoa edo dena delako gaiak. Eta nik uste dut, ba, bueno, elkartasuna, ez? Elkarlanean aritzeak berak be, nola biteko elkartasun bat sustatu aldauela, ez? Eta, bueno, ez da erresa, duintasuna nik uste askok nola esan norbere buruari gehiegi begiratzeko horrekin konfunditzen da biela eta hori ez da holan, ez? Goza bada duintasuna eta beste goza bada hori norberekeria hori, ez? Baina, bueno, nik uste gazteek informazio gehiegi duketela eta nahiko dekiela nobait euren bizitzan zerako perspektiba baten kokatzen eta antolatzen, baina bueno, nik uste dut irakasleon beharra eta bete beharra be badala, bai, bueno, duintasuna, elkartasuna, eta batez be hori, ez? Nik uste talde izaera hori eta elkartasun hori adieraztea edo bintzat saiatzea. Zuk praktikoki irakatsi dotze zuela uste oso? Adibide bat izan zariela kasu honetan? Ba, adibide, nik uste dut adibide berba oso handiz edala, ez? Horren inguruen, ba, ez dakit. Ba, feminismo da aiketu dut, ez, Maradona eta barrena sobre bat azta bat, ez? Irakurri nahuen, esan zen duna? Nahi dut esan, adibide, askotan idolo eta hori, gozat, erreferenteak izatea nik ustotona dela, baina hortik adibide edo idolo eta hori askotan berpa potoloak izatean direla, ez? Ni zaitu naz, pelotari dagok izonez bintzet, eta langatazka horretan bizitzen dugun egaz, ni zaitu naz, bintzat, lehenengo eta bint, nire izaera eta nire ideiekin koherente izaten. Nik nire kontra esanak beba dauzkat nire bizitzan, mundu guztiz edo gauzan lez. Baina, horretan zaitu naz koherente izaten, eta nik uste neban hori
egiten. Eta bueno, ba aitetu duzu zen balore bi horrek batez be, ba duintasunena, ez? Eta batez be, nik uste eta hori garrantzitsuena, elkartasunena, ba nolabait zabaltzen bai nire lankidien artien eta bai ba bueno, ba iritzi publikoen aurrean. Ni badakit zuk sareetan esan dozulako, lehendipe sindikatu batetan afiliatuta zeundela edo egon zarela, kasu honetan, gatazka honetan be nolabait esatearen aurpegietako bat eta hotxetako bat zeu izan zara, betitik eukidozu kontzientzia hori, ez dakit borroka edo aldarrikapen edo kontzientzia hori? Ba, bueno, bai, bai, kontzientzia nolabaiteko militante hori, ba, bai, oso gaztetatik eukindu da, zozer, da, beti zen ez neko militantea, bai, ez, gizarte alorreko hainbat esparrutan, uste dut beharrezkoa dela nolabaiteko militantzia, ez, gero bakoitzak aukeratuko dau, zein dan bere bidea, nik adibidez egia esan nire, oindela gitzi lagun batekin berroetan, ez, ba, esaten dutzen nire militantzia nolabaiteko berbideratzen abiela, ez, igual asko, ba, gaur egun, ba, hizkuntzari, ez. Baina bai, ba, bet, nik uste dut ba, bueno, ba, nolabaiteko duintasun horren bila joan behar dala. Eta duintasun hori ba, bizitzan hainbat alorretan gerta daiteke edo aurki daiteke. Eta alor horrek izan daitezke, ba, lan arloa, kasu honetan guk bizi izan duguna, izan daitezke ba, alor, gizarte alorrean ba, izan daitezke ba, etxe bizitza, eta bai, mila gauza dagoz, ez? Eta bueno, guriei, ba bueno, danok bizi dugu ez, danok gara lan munduaren zati, ba gure kasuan ba bueno, lan mundu horretan ba nolabaiteko goraberak eduki dugu eta ba gorabera horietan ba nolabait igerian ibili gara, ez. Ze puntutaraino, zuk esan duzun bezala azkenean pandemia azkenengo tanta hori izan dalako, azkenengo printza hori izan dalako, baina ze puntutaraino egonda txarto, pilota. Kanpotik ezagutzen ez dugunentzat noski. Txarto, bueno, ez dakit definizioa txarto dan, ez? Nik uste hobeto egon behar zala, eta hobeto gaur egun dagoena baino hobeto egon behar dala. Ez? Nolabait heldu gara, akordio batera heldu gara, gutxiengo batzuk adostu dugu, baina hori da, nire iritziz behintzat, eh? Baina hori da, ez? Gutxiengo batzuk dira, ez? Gutxieneko markatu batzuk. Badagoz gauza asko landu ez direnak eta landu behar direnak. Baina, bueno, azkenean guk gai oso sensible bat egunkan bai ganean, eta zan, ba, bueno, ba, lau lankide bekanpoan geratu zirela, eta guretzat ba, oso garrantzitsua izan zen, ez? Horren inguruko baiesko bat lortzea. Baina nik uste dut badago zala beste hainbat gai landu barik, beste dakit, ba, bueno, adibidatik bintearen, ez bakarrik, azkenean pelota bakarrik ez da, ez gara pilotari profesionalak, ez? Pelotari profesionalak izan baino horreino adibidez, umeak izan gara, gazteak izan gara, eta gure lanketa, gure pelotari bezalako sorkuntza prozesu horretan, badagoz beste faktore batzuk, adibidez, pelotaskolak izan daitezenak, izan likezenak, eta normalean ahazturan geratzen direnak, ez? Eta nik uste eureri benola baiteko, ez? Zor bat datagoela eurekin behar bai, eta horren inguruan be, ba, landu behar direla gauzak, eta bar, eta baina, bueno, hori, ba, niri behia, ba, bueno, zoritxarrez edo zorionez batzuen dako behar bada, ba, gero eta gutxiago geratzen jat mundu honetan, eta hori, ba, bueno, ba, ondorengoek landu beharko dabien zozer da, eta, bueno, euren esku geratuko dana. Eta badau martxan? Ba, hi, bueno, elkarte bat sortu da, eta hori da guk hasieratik nahi gendun, ez? Ba, bintzat, ba, bueno, pelotarizok alkarrega zegoen, eta, bueno, alkarrekin, ba, gure eskubidik aldarrikatu, ez? Eta hori sortu da, momentuz, bueno, nahiko ja behin sortu hostien, ba, bueno, badoa pausutxo batzuk egiten aurrera, nik nahiko neukena baino geldoago, baina, bueno, nik uste dut behintzat sortze hori eta erreferentzia hori eukitea, ba, nahikoa dala, oza, nahiko txo dala, eta hemendik aurrera, ba, esan dut zuen moduen, ba, pausuek emon bizela aurrera, nahitxe, ba, bueno, hortu dugu zen, gauza politiko, bai, ez, nik uste beti, nik debuto nabenetik eta eta uste nabengo gauza bazala, ba, mintzat gutxiengo soldata bat egotea, nik uste nabalako ba, debuteta ben gaztiek askotan ez eukila, ez, soldata duin bat. Eta, bueno, zeo zelako duintasun batera eltzi lortu dugu, eta, bueno, hainbat gauza lortu dira, baina nik uste, ba, esan dutzen dugu, eno nio, bide luzi dagoela egiteke. Hau galdera hau benetan ezagutza falta gaiti dala, eh? Badakitor puntu baten,
ez dakit zelan esan, haserre bat edo gaizki ulertu bat, edo nik ez dakit zelan definitu egon zala, beste lankide batzuekin. Euretako batzuk ganera, adibidez, Mikel Urrutikoetxea zure gertukoa, esan nahi dut, entrenamentuak elkarrekin egin izan duzu zelako, badaki dalako zuen artean gertutasun bat egon dela. Gero horretaz lasai hitz egiteko aukera izan duzu? Ez dugu egia esan aukera askorik euki. Pandemia honek behar horretan eragin eukin dago, ez? Ja, pelotarien arteko harremanak asko moztu duzku ez, saiatu di ez normal, nozela, zeo zelako burbuila moduko batzuk sortzen, ba, nor positibore bat balego, ba, ez, ba, bat ez betxapelketen ari-ari eta ari hori ez da dineten. Eta, bueno, ba, egia esan ez dut ekin aukera askorik, baina aukera daukadan egunean, ba, seguraski hitz egingo dugu eta elkarturkatuko dugu bakoitzaren iritziak, ez? Nik uste iritzi guztia direra zilegi eta danak dira errespetagarriak eta beste gauza bada ba, ez konpartitzea, ez? Baina errespetatzea nik beti erabaki guztiak errespetatu izan dut. Bueno, esan duzu, zuk ez duzula militantzia gutxieneko bat beharrezkoa dela eta norbere duintasunaren bila joan behar dela, zentzu horretan zu ez bakarrik lan gatazka honetan. Sare sozialetan jarraitu besterik ez dago ikusteko gai askoren inguruan iritziak emoten duzu zela publikoki. Edabideren baten be, kolaboratu izan duzu zure iritzia emanez. Ez da hori ohikoena pertsonaia publiko baten eta kirolari profesional batean. Segaitik ez da ohikoena edo zu segaitik ez deko zu erreparorik? Galdera ona da, ez? Segaitik ez da ohikoena. Nik ez dago erreparorik. Nik nola baiteko eta egia esan, ez, pilotari profesional bilakatu nintzen egunean, ez, eta jason neban informazioetareko bat hori izan zen, ez, bueno, orain pilotari azara, ez, nola baiteko figura publiko bat zara, eta nola baiteko neutrotasun bat mantendu behar duzu, ez, eta, baina, bueno, epoka labur bat izan zen, nik neutrotasun hori mantendu nabana, ez? Ez dakit, nik uste kirolaria garera, baina kirolaria garen inean personak ere bagara eta persona bezala gure iritzia dokoguz eta askotan gure indar publiko hori ere baliatu egin behar dela nik uste nola baiteko baloreak edatzeko. Gero batzuk esango dabe, igual nik edatzen doazan balore hori ikaz, ba ez dago zala doz, eta hori be, izan daiteke, ez? Bakoitzak egin dezala berea. Eta nik uste dut, ba, bueno, gauza bat dala, Ibai Zabala pilotaria, eta beste gauza bat dala, Ibai Zabala pertsona, ez? Eta ni pertsona bezala, be, nire iritzia, beti azaldu izan dut, eta bai idatziz, edo ekintzaz, edo dena delakotan. Eta, bai, egia esan, ba, pilotari, kirolari, edo kirolari ez direnak, jende famatuak egia esan, nola baiteko bere burua eskutatzen dago, nik uste nola baiteko kritiketatik babesteko izan daiteke batetik, eta beste, eta askotan, ba, behar bada, ba, norbere bilbideari, ba, kalterik ez sortzeko izan daiteke, ba, behar bada nire ideiak enpresako ba, buruzari garrantzat igual ez dira egokienak, eta igual horrek kalte bat eragin like ba, nire kiro bizitzan, edo ez da zein edabide potenterentzako ez dira horren, ez dira bere hilokoak, baina, bueno, nik uste beldurrak eta atzen itzi behar direla, ez? Eta norberak errespetuz eta inori mine egin barik eta inori falta egin barik esaten badauz bere iritziak, ba, bueno, lasai asko gehatu behar dara. Justu hori galdetzen ari ganaz, bildur zara hain lehenengo planoan egoteagatik gatazka, azkenengo gatazka honetan ondorioak egotearen beldur elitzateko lan izan beharko, baina maiatzean kontratua amaitzen duzu, adibidez. Bai, maiatzean zan, oin ertea zela eta oin abuztuan amaitzen duzu. Abuztuan, bai. Bueno, adibidez. Uste duzu, orain barritu ala ez barritu, gatazka aurreko aukera bardinak deko zuzela? Ez. Ez, eta jakin badakit. Jakin badakit, eta, karo, zer zango dutzu, ba, nik jakin badakit, ba, enpresari, ba, seguramente rasista askorik ez eutzela egin, ba, batzuk nola baiteko jarrera hori eukitea eurekiko. Bueno, gero beste gauza bada, bosera mailetza izatea, edo ez izatea ezberdina da, ez? Azken batean, ba, leku bardina zagoz. Baina, bai, bueno, nik
nolabait bosera maiaitza hori onartu neban egunean bebai, ba, konsienten nintzen momentu honetan ni bebai, ba, zer gertatu alzan, ez? Eta asumitzen nabala, ba, gertatu alzan hori. Lehen batetik, aurretik komentatu izan duan guztien moduen, ba, bueno, lehenengo eta bain irideiekin koherente izeteko. Eta bestetik, eta elkarrizketaren baten edo beste guztu komentatu duela, uste nebalako veterano lez edo veterano perspektiba horretatik, ba, nire beharretako bazala, ez? Ba, bueno, nolaiteko, ba, aldagelan, nolaiteko pisu edo persona baten aldetik eta veterano dan persona baten aldetik, ba, ba, hartu behar neban, nolaiteko bide bazala, eta ez naz horretaz damutzen. Gero horrez gain, ba, bueno, jak, dano dakigu, ba, horrengo horrelako kasuetan, baskotan egoten dira horrengo albokalteak, eta nik nahi hau neban, ba, bueno, nik amairu urte egin behar dudaz profesionaletan gutxienez, eta, bueno, ba, albokalte hori nahi gagoena bazan, nik jasan, ba, ba, beste gazteago bate baino. Bestela, kirol ikuspegitik eta jagatazka albo batera utzita, zelan sentitzen duzu zeure burua momentu honetan? Ondo, ondo. Azkenengo denporatan gainera udan eta oso gustora jokatzen ibili naz. Hori txarrez ba, ekindot horre lesio txiki bat bai, zuntzaustura txiki bat eta. Eta hori, ba, bueno, grebaren kontu hori guztia amaitu danetik, ba, ba, azte asko paseo dira, baina bueno, niri partidu bakar bat jarri dozti, enpresak ez nago asko programatzen. Eta, bueno, ba, bitartean, ba, entrenatu eta gauzak alik eta ondo egin. Entrenatzen doan egin, be, bueno, gaztei ba, nire ba, nola biteko aholkuak eta nire jakintza txiki hori helarazi eta, bueno, itxi aldo da, narrasto txiki hori bintzati itxi. Ze sentsazio daukazu? Zure honena emoteko modu eukidozula edo lesioak traba handi bat izan direla zure ibilbidean? Bai, lesioak egizan nire nola biteko, bai, ibilbideko traba handien izan dire, ez? Hainbat urtetan, ez, jogatu dut lehenengo mailako txapelketa, edo bai titular, edo hainbat urtetan be, ordezko, eta baina beti ez, oso momentu honetan egona zenetan, ba, beti ekin dut, ba, lesio, eta normalen nahiko gogorrak, ez? Profesionaletan eskutako lau operazio izan dodaz, azurbi hau txite, nahi esan, nahiko, gero, ba, behin gero bueltetako orduen eta baina badago beste norbait, ez? Eta berriro ba, aurretik zengo zan leku horretara bueltatzeko ba, bide luzeago bat egin behar duzu. Eta nik uste nolaiteko jarraitasun edo kontinuitate hori ez doala lortu hor gorengo mailan ba, lesioetik bat ez be. Eta, bueno, nor daki, ez, behar bada gero lesio horik ez demanio ekingo, eta igual gairik ere, ez, baina nik usteot lesio horik eukire zen, ba, ibilbide, ba, norabait, oparoa gotxoa ekingo nabela. Ze puntutan ikusten duzu pilota momentu honetan? Ez nahi dut, atzelarien zako gero eta gatzau. Emoten dugu gero eta horrelarien zako egindako joko bat bilakatzen ari dela, ez? Bai, bueno, buruz burukoa ja, eta lauterdikoa bihurtu dira atzelarien dako, ba, ja, ezinezko txapelketa bat. Eta bai, karo, azken batean gazteek be, gazte edo umeek be, erreferenteak sortzen dabi, ez? Eta gaur egun ba, normalean erreferente eginak aurrelariak dira, ez? Orduan, ba, danek nahi dabe aurrean jokatu, eta askotan ba, beti ba, onak aurrean, ez? Eta horrek eramaten dau hortara. Baina nik uste jentiek ez dauela baloratzen atzelariak egiten daben lana, txape partidu batean, ez? Atzelaria daraman sama eta egiten dagoan lan gogor eta publikoari dagokin esker txarreko hori, ez? Inork ez dago baloratzen, ez? Bere aurrela, o sea, atzelarien aurrelariak bai baloratzen dago, ongi dakielako zer dan, baina kanpotik ikusita ez da horren beste baloratzen, ze normalean ez lan zikin hori atzelariak egiten dago eta txarloak aurrelariak eruten dauz. Baina, bueno, hori normalean asumitu behar duko kontua da, eta, bueno, ia, momentuz pelota pelotak aurrera darrai, eta ia aurrera jarraitzen da ben, hainbat eta hainbat urtetan, eta nik ikusi dagi dela telebistatik. Esan lehike, Juan, Irujo, erretira usanetik, bihotzeko arazoren gaitik, eta apurbet Aimarrepe hor jarraitzen dauen arren bere topeko maian ez dauenetik, lekuko hori ez dauela inork garbi hartu, eta hori ze haiti da, berantza edo gorantza parekatu dalako. Bo, nik beti betxe esaten dut, Aimar eta Irujo moduko bi eta garai berean kostako dala. Kostako dala aurkitzen,
hiru izen dizelako, ba, bueno, nitako momentuz, kantxa baten barruan ikusi da zen pelotariek onenak. Alan da be, dakogu gaur egun, ba, ez dakite, Jokin Altuna bat. Bai, bai. Ikaragarrizko pelotari badana, baina bai, igual barra galdu dana da hori ez, binarismo hori ez, dikotomia hori ez, beti Aimar eta Irujo, beti Aimar eta Irujo. Ba, lauterdean nuen gertatzen da bil, pixkatxo bat Altuna eta Azkurdiagaz, baina bai, nola betiko, bueno, ba, abaniko zabaltxoa bat dao, baina nik uste maila oso ona dagoela, horren goren-gorengo mailan, maila oso ona dagoela, pelota osasuntzu dagoela, nik uste azpilik elikatu behar dela pizkatxo bat gehiago, baina, bueno, alan dabe beti gertatzen da bardina, ez? Irujorena be gertatu zen egizan, basok handi bat izan, goizetik gabera orango txapeldun handi batek pelota itxi biherra, baina gero praktikara eraman da, ez, ba, gizartea bera, ez, horrelan, errez azten gara, ez, gizartean horretara. Baina, tanatara gukitzen gara. Hori da, ez, emoten eban, pelotan eba, ez azingo dugu orain Irujo berik, eta handik hiru lau hilabetera inorrezan. Ez, Juanez akordatzen orduan, nolabait gizarteak be erritmo hori darama, ez, beti gaina gauza berriak nahi duguz. Eta, ba, bueno, ea pelotan be, ba, pelotari berriak, eta nolabaiteko ilusio berriak etortzen dire zen. Amaitu imar dugu, Ibai, bi oso azkarrak, bat, urte pilo bat barru enpresak barriztuko dutzulako. Pilota izten dozunean, irakasle pelota eskola baten edo eskola instituto ikastola baten, edo euskaltegi baten. Eskola baten edo euskaltegi baten. Bai, hori erabakit edukat, eta nik pelota kontratua edo, bueno, dena dalako ibilbidea, seguraski hurren urtean, baina, bueno, luzeago bada, hobeto, baina, amaitzen jatanean nik argi daukat ez duzela prakasuri batzuk ipiniko, pelotak horrek ingo nau, laguntzeko beti ingo nau, bai pelotak eta pelota eskolek, baina, bueno, nik ia pizkatxo bat bizitza nolabait beste berbideratuko nago dut, nolabait hizkuntzari eta nordaki, ba, non bukatuko doan, ez eskola euskaltegi dut dena delako baten. Eta azkana, pilotari izan da, udan dauzen hainbeste festivalega, eta ganera musika talde bateko kantante izan da, zein da Euskal Herriko herrietako festariko nena. Batzuk ezagutu behar dozu. Bai, mordo bat ezagutzen dugu. Asko ezagutzen dugu. Hori guzurrik ez goaz esatera, ez? Baina ez dakit egia esan festa Euskal Herrian zerbait badago, festak dira. Eta guk normalin festari festagoaz. Eta badagoz, Iruñako San Ferminetan jokatzea itzela izan hori da, ez? Eta gero ez jokatu, lehenengo frontoian, da gero frontoitik kanpo. Baina, bueno, badago zain bat eta hain bat herri, baina, bueno, bat esatea ez dakit gehiagik izan izango. Bueno, batanak azlutuko. Ibai Zabala, eskerrik asko benetan. Placer bat da kirolari batekin bai, baina inbeste gairi buruz eta horrela hitz egin izatea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.